15ean behin, hil eta biziko musika pilulak Patxi Lurrarekin. Gabonetan, aulki hutsak haren nabarmenagoak egiten dira sarritan. Aulki jokoa, izenburua duko, jarraian entzungo dugun abestiak. Eta bertan, Idoia Zurmendik horrela esaten du. Zenbat okupatu dezakeen ez dagoen zerbaitek. Aulki huts bat dago, sukaldeko izkina hortan aspalditik. Inork ez du bota nahi, ez da bertan eseri ere. Gustu zen Elizako bosgarren lerroko lehen eserlekua. Taia ez du inork beteko igandetako mesetan. Aulki hutsak izenburua dauka Artemanekin egin genuen lehengo dokumentalak, 2013an. Mendian hil, hirian hil, hirugarrenak, azkena, 2020an. Urtarrileko 2. asteburuan aurkeztu dugu Urbasa aldeko paradisuan, Amezkoetan. Bertakoa da Idoia Zurmendiren zati bat. Beste zati bat, Aramaiz jokoa. Eider Ballina bezala. Josu Txintxurretarekin eta berarekin egin nuen mendian hil, hirian hil. Aulki hutsei begiratzeko beste ikuspuntu bat. Txikitik, gure izanetik, da ezinetik, ardezagun atxeden, aulki hutsetan.
Izeskun Andonegik ondo esaten duen moduan, aulki betei ere erreparatu behar diegu. Aulki bete berriak gainera izan ditzakegu. Hutsak ordezkatu ezin dituztenak, edozein modutan.